Kapitala da edo, bueno, harreman sozial bat erreprodukziorako edo produkziorako baliabideen jabetza daukaten pertsonen eta jabetza ez daukaten pertsonen arteko harreman sozial bat da. Bai, hau da, fabriken jabeen artean eta langileen artean. Hau da, enpresen jabeen artean eta langileak jabetza ez daukagun horien artean eta langileak artean. Kapitalaren metaketan nola ematen da? Hori, azkenan helburua da kapitalaren metaketa. Kapitalaren metaketa ematen da, jabeak diren horiek lanerako baliabideak edo jartzen dituzte eta horrek kostua dauka. Baliabidearen kostua, langileen kostua eta langile horiek berriz, langile horiek berproduzitzea eta baliabide horiek ere berriz erreproduzitzea. Gaur egun ez da dirua falta dela. Gaur egun, nire baino diru gehiago dago, kontua da, batzuk bakarrik daukatela diru hori eta gainetuk ez dute erosi, diru horrekin erosi litekena, diru kapital hori rentable izan dadin. Ulertzen da, beraz beti ematen den kapitalismoaren krisien arrazoia beti da, edo sobreprodukzioa, hau da gehiago ekoizten da, kontsumitu datekena baino, ze aberastasuna kapitalista daukate eta langileak ezin dezakete balio guzti hori merkatuan materializatu edo subkonsumoa berdina dela, bai? Beti hori da, Marxen arabera edo teoria kritikoaren arabera, krisiaren arrazoi estruktura. Hasieran produktuak oso berriak dira eta asko oso garestiak dira eta orduan rentabilitate marginala oso handia da, gero ordenadore bezala, ez da, ordenadore batek €1 kobratzen. Hasieran ordenadoreak egiten zian oso zentru teknologikotan eta ez dakizte kriston balioa zeukaten, baina gero prozesu produktibo hori normalizatzen da juten da nenean eta demokratizatzen da juten da nenean, hor dagoen rentagarritasun indizea geisten dijoa eta deslokalizazio prozesua hartzen dira eta azkenean produktuen bizi zikloa egiten zaio. Hau da, kapitalistak produktuaren balioarekin gelditzea, langileak sortzen duen balio horrekin gelditzea, horri esaten zaio plusbalia, balio hori da plusbalia, eta plusbalia kapitalistek gelditzen dutenean hori da esplotazioa. Esplotazioa ez da langile batek €100 kobratzea hilabetean, ze baliteke €100 bat produzitzea balorean. Eta hori oso espropiazio txikia dauka. Eta normalean gainera, gain balio gehien lapurtzen dioten hori da hobekin pagatzen duten hori, horren balio gehiago sortzen du. Gogoratu daitezke, €500.000 hilabetean eta oso esplotatua egon, zer ez duk €15.000 sortzen dituzu. Beraz, esplotazioa ez da, ez da esplotado porque cobra €200. Bai ere, baina jakin barko izateke zenbat hori sortzen duen bere prozesu produktiboa, jakiteko esplotazio tasa zenbatereneko da. Beraz, harreman kapitalistetan beti dago esplotazioa, ez da ondo kobratzen duen ez kobratzen. Da, zenbat bere sortzen duen balioetik zenbat biltzen da kapitalismoaren esku. Hau, prozesu guzti montzateke eman, zalin bale gauke patriarkatua existitzen den beste harreman sozial bat, zeinetan gizonok emakumeen lana absorbitzen dugun, edo lanaren balioa absorbitzen dugun, gero lanera juteko. Gizonok absorbitzen dugu eta gero berriz ere kapitalistek absorbitzen dute lan hori. Ni lanera ju naiteke, nire emazteak aurrak zaintzen dituelako, nire emazteak etxea garbitzen duelako, nire emazteak erropa garbitzen didalako, nire emazteak janari ematen didalako eta nire emazteak behar sortzen nagoelako. Eta balio hori nik xurgatzen dut, nik lan egin gabe eta gero kapitalistak balio hori xurgatzen du. Beraz, kontabilizatuko balira, ni lanera jun nadin egin behar den lan guzti hori, lan erreproduktibo guzti hori, gero hori ez baian dagoela lan produktibo eta reproduktibo arteko talka, kapitalismoaren balio sorkuntzak eluke emango guzti hori mantentzeko, horretzen dago. Beraz, hori da pixkat, beraz, harreman kapitalista egon bainoen, esplotazio kapitalista egon bainoen, esplotazio patriarkala dago.